Egunon guztioi, gaurko Diputazioko Gobernu Kontseiluko berrien erabakien berri ematea natorkizue. Gaur onartu dugu Europako diru funtsak jasoko dituzten Gipuzkoako aldundiaren zerrenda, 2014-2020ko zerrenda. Erabaki importantea eta garrantzitsua guretzako, eta horren berri da nagusiki gaurko pentsagarraldiaren inguruan itzingo duguna. Gure ekimen asko diruz lagunduko ditu Europak, zehazki 50% izango da lagunduko duena. Enplegu jarduera ekonomikoa eta berrikuntza bultzatzea da helburu nagusiena. Batetik, eskualde garapeneko Europako funtsaren barruan ia 18 milioi izango direlako. Eta bestetik, Europako gizarte funtsa barruan ia 3 milioi. Guztira beraz, 21 milioi, 370.000, 109 euro Europatik Gipuzkoarrentzat. Beraz, ikusiko zuten bezala, kantitate importantea, kopuru importantea eta berri importantea gure ustetan. Federren inguruan, aipatu 12 proiektutaz ari girela hitz egiten, eta 4 lanildo nagusietan banatuta daudela proiektu gehienak. Bata, informazioaren eta komunikazioaren teknologien erabilera, kalitatea eta eskuragarritasuna hobetzea du helburu nagusi. Bigarren helburu nagusi, enpresa txiki eta hartainen lehiakortasuna hobetzea. Hirugarrena, sektore guztietan karbono gutxiko ekonomia baterako aldaketa bat erraztea, eta lan ildo estrategikoen artean bukatzeko ingurumena hartatzea eta babestea, eta baliabideen efizientzia sustatzea. Proiektuen analisia egin ondoren, hausnarketa egin ondoren, nik aipatuko nizkizueke, o aipatzearren 4 bat. Lehenengo izango litzateke, bat, enpresen sorrera babestuko da, kasu honetan 3.689.056 eurokin, oinarri teknologikoko enpresa berriei erreparatuz bereziki. Bigarren proiektua aipatzearren, Gipuzkoako bizikleta bideen lurraldearen arloko plana ere garatuko da, jasotako diru honekin. Hirugarren proiektu bat, lurralde buseko garraio txartelen interoperatibitatea lortzeko hardware eta softwarea diseinatuko da, eta autobus flota ere berritu egingo da, energia eraginkortasuna hobetzeko. Eta laugarren asmo, eta ikusita arlo guztiak ere kontutan izaten direla, kasu honetan naturarekin zerikusia dukan, ibai ibilguak iragazkortzeko lanak ere egiteko balioko dute. Feder barruan ere aipatzeko ETE edo PIMES zuzendutako ekimenak ere badaude. Bat, gure enpresa txiki eta hartainei finantzatzeko bideak erraztea helburu duena, lurraldeko enpresa eta txiki eta hartainentzako 30 milioi euroko kopurua suposatuko du kredituetan, enpresari txiki eta ekintzailei babesteko erabiliko den diru kantitateaz ari gara hitz egiten. Bestalde, Europako gizarte funtsaren barruan, autoenplegua sustatzen izeneko ekimenaren bitartez gauzatzen da. Hemen ere, 2 lan ildo nagusi lantzen dira, ezagunak direnak gainera Gipuzkoan, edo aski ezagunak. Bat izango zen txekin, enpresen proiektuei laguntzeko, enpresak sortzeko prozesuetan bide bada, edo lan ildo bat da. Eta bigarrena emeki, emakumeek enpresak sortzeko bultzatutako prozesei laguntzeko eta indartzeko. Guztira hemen ere aldundiak 5.850.000 inbertituko du atal honetan. Enpleguaren jasangarritasuna eta kalitatea, eta lan mugikortasuna errazteko, desgaitasuna dutenen, langabetuen pertsonak, bazterkeria pairatzen dutenak eta pobrezia arriskuan dauden laneratzea da jorratzen da batipat alor hauetan. Funtsa hauek bat datoz gainera gure plan estrategikoarekin, gure kudeaketa plan estrategikoarekin
han jartzen diren lan estrategikoarekin bat atoz Europaren diru laguntza hauekin. Eta azken batean lortu nahi dana da jasangarriagoa, berritzaileagoa, garatuagoa eta solidareagoa. Horrelako Gipuzkoa nahi dugu. Azken batean Gipuzkoa kohesionatu baten alde ari garelako. En resumidas cuentas, el Consejo de Gobierno de hoy ha aprobado y ratificado la lista de proyectos de la Diputación, que contará con una importante financiación del Fondo Europeo de Desarrollo Regional, conocido también como FEDER, y del Fondo Social Europeo dentro de la ronda de inversiones que tenía previsto la Unión Europea correspondiente al periodo 2014-2020. Europa, por tanto, financiará varios proyectos de la Diputación al 50% por un valor de 18.445.000 euros dentro del apartado de FEDER y de 2.925.000 dentro de las ayudas del Fondo Social Europeo. La principal finalidad es contribuir al crecimiento económico y al empleo como base para garantizar la sostenibilidad del bienestar y de las políticas sociales que estamos desarrollando en el territorio de Guipúzcoa. Y dentro de estos programas se detallan las metas estratégicas, las prioridades de inversión y las principales acciones. Entendemos que la participación de la Diputación de estos fondos FEDER se materializará en 12 proyectos principalmente, y que tienen como objetivos cuatro objetivos temáticos principalmente. Uno será mejorar el uso y la calidad de las tecnologías de la información, de la comunicación y el acceso a las mismas. Dos será mejorar la competitividad de las pymes del territorio. En tercer lugar, y como tercer objetivo, ya veis que abarcan varias materias, favorecer el paso a una economía baja en carbono en todos los sectores. Y, por último, también conservar y proteger al medio ambiente y promover la eficiencia de los recursos. Beraz, garbi daukagu lurraldearen etorkizunerako ezinbesteko apustua dela modernizazioa eta jarduera ekonomikoa bultzatzea. Behin eta berriro aipatzen dugu gure helburu nagusietariko bat eta horrela dago idatzita eta jasoa gure plan estrategikoan. Zen eta gainera ulertzen dugu epe luzean gure ongizate sistemari eusten lagunduko diona jarduera ekonomikoa suspertzea izango dela horrela hartuko ditugulako behar ditugun diru sarrerak. Gainera hau esan da eta bide batez ez dugu inor bazterrean utziko. Ekonomiakin eta Europarekin zerikusia daukaten erabaki nagusiena hau izan da, beste aldetik errepideak eta errepideen gaian, Gipuzkoako errepideen segurtasunari eta mantendimenduari begira, ekin beharreko bi proiektu garrantzitsu ere erabaki ditugu gaurko honetan, bat Deban, Itziarko begiratokia igarota han obra bat egingo da, ia milioi eurokoa, eta bigarrena Irungo Bentak eta Olaberria auzoaren artean, lerradura izandako esponda egonkortuko dugu 300.000 euroko obra bat eginez. Hori obra errepideak eta errepideen obrak egin zerikusia dukatena, eta beste aldetik ere aipatu Aldundiaren errepideen zarataren mapa estrategikoak eta zarata mapak egiteko zerbitzua kontratatzeko ere agiria onartu dugula. Azkenengo aldiz 2012an egin zen eta 5 urtean behin egin barreko kontua da, ez zan egin, aurreko taldeak ez zuen egin eta guk berriz ere errepideen zarataren mapa estrategiko jotzen dugunez, gure burutu egin nahi dugu. Eta egite duguna da lehiaketak atera eta lehiaketaren baldintzak ere onartu ditugu gaurko honetan. Hau esan da, zuen galerari erantzuteko prest gelditzen naiz. Konturatu naiz, Europatik ekarri den emango den diruari lotzen bazaio Jaurlaritzak eman behar duena eta administrazio generala esan nahi du estatuak, ia 30 milioiko ekarpena dela? Hori da. Kasu honetan da Diputazioak eta Jaurlaritzak eta gero egiten dutena da Espainiatikan gu jartzen duguna
kasu honetan bikoiztu egiten du. Eta oran, orora, 30 milioi dira, bai. Bai, gero, hori da, gaur egin duguna da proiektuen zerrenda onartu, eta gero amendikan aurrera egiten duguna da hori guztiak udatzeko pixkanaka lehiaketak atera, eta plangintza eta ekimenak ere ateratzeko plangintza bat diseinatuko dugu. Proiektu hauek, kontutan izan, 2014-2020 bitarte hortan garatu beharrekoak direla. Hori da. Yo quería preguntar, al hilo del temporal que hemos tenido esta madrugada, la carretera de la costa parece que ha resultado afectada. Un poco cuál es la última hora y no sé qué previsiones de apertura hay. Bueno, acabamos de analizar junto con los alcaldes, en este caso el alcalde de Zarautz, con el que he mantenido un contacto esta misma mañana. Efectivamente hemos recibido las primeras fotografías, ha quedado por tanto afectada el paseo que comunica Zarautz-Getaria. La carretera en sí parece que no está afectada por ahora, pero sí el paseo, y lo que toca ahora es analizar con detalle. Y con esas primeras fotografías y, en este caso, con los primeros informes elaborados por los técnicos, pues empezaremos a detallar la envergadura de los daños ocasionados por este temporal. No, en principio la carretera no se va a abrir por ahora. Es más, hay que tener en cuenta que todavía se prevé que esta misma tarde vuelva a encenderse la alarma roja. ¿Más allá de Zarautz, en algún otro municipio? No hemos recibido, sé que también ha habido otra zona afectada, que es la de Donosti, pero entiendo que es unas zonas más urbanas, en este caso en el que la Diputación no tiene noticias. Lo que más nos puede afectar a nosotros, que es el servicio de bomberos, sí es verdad que en contacto con los responsables del servicio de bomberos y de emergencias de la Diputación, lo que han hecho ha sido asistenciar en lo que es la utilización de utillajes. Se ha trasladado a alguna serie de materiales, en este caso de Goierri, a la costa, que es donde más hacía falta ese tipo de utillajes. Pero en cuanto al tema de recursos humanos, no ha hecho falta más de los necesarios que ya se encuentran en los diferentes parques. Nada que ver, por tanto, con lo vivido en 2020. No tiene, en principio, todo parece indicar que no tiene nada que ver con lo vivido efectivamente hace 2 años. Eskertuko nizuke mesedez balantze bat egingo bazenu denboraldiak zer nolako txikizioak utzi ditun, Zarautz eta Getari arteko errepidean ez bada, kostaldeko paseoan eta bar. Bueno, gaua pasatu da eta lehenengo eguzki eta argiekin ari gara da alkatekin aztertzen, bai? Egia da, oraingoz argazkiak bakarrikan ditugula, oraintxe dira teknikoak hobeto aztertzen, zeintzuk diren kalte horiek, eta horiek ondo aztertu ondoren hartuko ditugu erabakiak. Kontutan izan da gainera, oraindik arratsaldea eta gaurko gaua aurre ikusita dago, baita oraindik gogorra izango dala. Beraz, bihar eta bihartik aurrera izango dugu zebazki datu gehiago eta hausnarketa gehiago. Jason nahi nuke, mesedez, karretera jarraituko duela itxita, baina karreteran bertan ondatu ez bada karretera, baina bai paseoan badaudela, ez? Txikizioak. Bai, egia da, lehen argazki horietan eta gure errepide sarea kontutan izan da, Gipuzko eta Getaria arteko errepidea baino itsas pasalekoa izan dela, kalte gehien jasan duena, itsas pasalekoa izan dela, Zarautz eta Getari bitarte hortakoa, eta oraingoz errepide hori Zarautz Getaria itxita dago, oraindik itxita dago, itxita jarraituko du gaurko arratsalde gaua pasatu arte, eta bihartik aurrera ikusiko dugu zenolako kalteak egon diran, bai itsas pasalekuan eta baita errepidean. Sobre el tema de la basura a Meruelo, bueno, ayer fueron 4 camiones, un poco cuál va a ser el proceso que se va a llevar esa cifra. Entiendo que irá aumentando progresivamente, porque ahora se estará entonces llevando prácticamente todo a la PACH. Sí, observamos que en estos momentos
y tal como anunció el diputado Asensio, la gestión de las basuras se está resolviendo muy adecuadamente, se está cumpliendo toda la planificación que se preveía. Observamos que los primeros camiones, que no los 25, empiezan a salir en este caso de Donosti, de San Marcos, y hay que ir viendo poco a poco cómo va desarrollándose. Pero en principio la organización está resultando muy exitosa.